Asteburu honetan Kapadoziara joan naiz lagunekin. Kotxe bat alkilatu dugu eta bidaia 7 ordukoa izan da. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin bordo. Hotela kobazulo batean dago eta esperientzia kurioso bat izan da. Talboan norbait daukatu rumaka, banoak aurkoa egun handiara. Talagunak tabernan direla dio maizak, agian berandu noa. Ipeloze hostia aldiro azkena, venga bagoaz, errepidean geldikaitzak gara. Leio bat bera eta oiu bat kanpora. Quad batzuk alkilatu genituen Kapadoziako leku politenak ikusteko. Tiraztekotan, aztuko ez dugun ura. Hotelean gozaltzen genuen bitartean, katuz inguratuta geuden. Hotelari agur esan ondoren, Derinjuku izeneko hiri lurperatu batera joan ginen. Txiste bat, tau hartzerako altxazu parean, zenbat putre zeruan, txarren arion. Playa nagoela moten dago, baina berez FIUko kazetaritza fakultateko kampusin hau hemen Miamin, eta erakutziko da zenba gauza inaldi esen egun normal baten, klase egun normal baten, hemen. Isirik nau, dago lan sentitzen naz, topera nau, geurin orkez nau geldituko, egun goibelau, egun argi bigurtu naito. Kampus amarruen playa txiki badaukogu, piztina, gimnasioa, tenis klaseak, liburute gisa, bazkaltzeko lekuak, bizikletak behartu leikez, azteko egun batzutan kaiakien urten alda bertako ingurua ezagutzeko eta beste playa desberdin batzutara joateko, milaka gauza doz. Danak begirege, dantzan kalie, eurize da. Eta niretzat komunikazio ikasle bezala, estudioak, prentsagelak, editajegelak, grabazio materiala dana bertan daukogu programak sortu eta artikuluak idatzi alizeteko. Zaparra da goitik bera, da saltoka potxingoan. Kampus hau Miamiko iparraldien dago eta unibertsitateakon kampusik politxena dela esaten dabe, eta honena aktibidade guztionek gratis direla. Islandiatik ezagutzen ez zenituen 10 gauza. Akureri iparraldeko kapitala bezala ezagutzen da 18.000 biztanlerekin. Islandian koronak erabiltzen da biez. Eta munduko laugarren herrialderik garestiena da. Geyser hitza Islandian sortu zen, baina gaur egun ez du funtzionatzen. 2005 garren urterarte, hemen Islandian legala zen euskalko pertsonak hiltzea antzina gertatutako bale izan. Hizkuntza ia ez da aldatu sortu zenetik. Islandian ez dago estrenbiderik ezta trenik. Beraz, bideiatu behar baduzu, autobusez, hegazkinez, kotxez edo oinez egin behar duzu. Islandian ardi gehiago daude pertsonak baino. Islandian aurki ditzakezun ur gehiena edan dezakezu. Hau da, potablie da. Skirra, hemengo jaki tradizional bat, denda guztietan aurki ditzakezu eta zapore guztietako. Zerbeza, 1999 urtera arte debekatuta egon zen izateko. Batekin, zalantza guztiak urtzen zaizkit, batean, belarrira goxo esan zenidan, mundua konpontzea lortu bitartean. Orain, meskita urdinan sartu egin gara. Eta otoitziko momentuan nahi hartu gara. Eta hau Santa Sofia. Asko gozaldu egin dugu. Typical Turkish breakfast. Guztiari kantu bat, aurretik dugunari, bada zerbait airean bihotz aurretik jartzen den. Katuz beteta dago iria. Typical Turkish chocolatina. Agian badakizu, gaur ez ringo gaituzte gelditu.
dut hirugarrenaren sinadurak. Abai, Bai. meskitetan sartzeko kendu behar ditugu. Zapatillak, eta nire galtzerdia daukat mate bat. bat bizitako Eta horren ikiziko dugu Santa Sofia. aurretik dugunari kantu bat bihotzaren. Hemen Meridan Feria de Yucatan montatzea 3 astetan, bideo hontan hori erakutsi dizuet. Feria hau Meridatik 20 minutura dagoen zelai baten montatzea eta gehien harritu ziguna aiautakoen bertan zegoen jende mordu ez. Barrura sartuta lehenengo gauzien nori handi bat ikustea argiz ingurauta eta mapa handi bat esateuna leku bakoitze mundia. Lehenengo leku egu ginena animalien leku izan zen. Bertan lehenengo zaldi batzu ikusi honitun eta behaiekin pixkateon eta gero pixkataura segituta ganau ez egon lekura jagile. Bertan guk Euskal Herrian ikusten zitugun behi espezie batzu zeuden eta dana saltzen zen. Eta bukatzeko eta animali exotikuna bezala abesluz txiki batzu ikusi. Animalien leku atzin utzita erabaki geron atrakzio zeuden lekura jutie. Baina tartien Harry Potterrez ambientautako leku bat bila genuen eta bertan gira ginen biztazo bat eman. Eta azkenik heldu ginen atrakzio zeuden lekura eta esan leike leku edola Euskal Herriekin berdintasun gehien aukena. Bertan Euskal Herrien egoteien atrakzio normal asko zeudelako eta jolasteko eta tiropitxon estiloko leku asko ere. Hemen Kazeresek beste merkatu bat jarri du joangoan Eguberritakoa, han ikusiko ba. Esan bezala jai da. Orduan giro oso nazion zentroan. Jendez eta puesto desberdinez betea zeon eta gaina Eguberri ambiente hortan sartzeko Eguberritako kantak zeuden jarrik. Kriston marka paginas politik daude eta erosin behitu. Ez zeuden kaseta moto desberdinek argi kintaola zeuden orduan. Notatzen zen merkatu hau mediebala ez bezala Eguberritakoa zela. Merkatu mediebalen zeuden antzeko gauzek zeuden egia esan, denetatik. Harri mota desberdinetatik hasita liburu pile bat izatea aukeran, belarritakoa, janarie, arropa... Eta dena ikusita zerbait erosi ondoren, Aldezarra joangaz esan due plazan 3. urtea dela izarra handi bat jartzen duena. Eta orduan ikustea joangaz, kriston handiera eta argi politek ditu. Mikel, ze pasazik guaintxe bertan? Euskaldun bat aurkitu dugula Iruñekoa. Eta jaurgino dela aprobetxatuz, Aldezarra gertu daula, Aldezarreko belen bat ikustea joanga. Baina alare egia da esan ditela klasekoak Playmobileko belen bate bat jartzen duela, baina joanganen itxe zeon. Eta egia esan atxalde oso poliki izan da, giro oso nazeon hor, eta jendegre asko laguntzezun. Orduan egia esan atxalde pasa bezala joateko oso ongi zeon. Asteburu pasatu ganei poltsea eta erakutsiko dutzu leku agente asko kristabana esautzen, eta die museo batzu sartiga 5 eurogatik ikasleak esateagatik, ikusiko zelako politxa da. Sarazeterian kokatu dagoen Renglin Museoak dagoz bi arte museo eta Renglin bikotearen jauregia barrentan alorategiz eta espezie botaniko zinguratuta. Sartu ginen lehenengo momentutik zirko museo ikusi ginen eta bertan miniatura eta joko interaktibo mordoa zuzen. Eta hortia jarraitu ginen lorategietatik aurrera jauregira iritsi arte. Veneziako arkitektura oinarri hartuta miloratzen da 24 hasi zien obrak eta 50 logela 18 eta hainbat begiratoki daukoz. Bertatik arte museora joan ginen eta hande daukoz mundu guzti zierreko obrak. Hainbat urte inguru ederretan galute ibili ostien, road tripakin jarraitu ginen Napleserantz. Esperientzia hau amaieran heltzen ari da. Laster baita ben ere urtebetetzea denez, opari txiki bat egingo diot nire buruari Erasmus hau gogoratzeko eta tatuaje txiki bat egingo ditut hemen Akurerin eta zuek nirekin etorriko zarete. Taldekidentzat rock'n'rolla da terapiarik sakonena. Zoro puntu bet emoten dozku
eta gordua honena. Abestizetan libre berrie, entzuten badozu sarri. Kampuan zeuzer egosten dabil, mugitu zaitez etorri. Da zure... Bukatu hot, tatuaje, izerretan bukatu hot. Minkarri zeizen da, purtzo bat, baina bueno, supera hot eta ja badakat. Esan naia daukon tatuaje bat, Erasmusa goratuko zen tatuaje bat, Islandiara goratuko zen tatuaje bat, eta baita nola ez lagunetara goratuko zen tatuaje bat. Bideo hontan nire Mexikoko unibertsitate irautzi dizuet, Universidad Modelo izenekue, bertan bizitako esperientziek eta Euskal Herriko unibertsitateekin dauden desberdintasun. Gu unibertsitatea autobus publiko jute geha. Naiz da hori ez da noikuna Meridan. Bertago ikasle gehienak kotxetan juteiz eta hori unibertsitate salerako parkinin ikusti du. Lehen esan duten bezala, unibertsitateik Universidad Modelo izena du eta kanpotik naiz barrutiken ikusti dago mundun zer lekutan dago kokauta. Hau da, Karibe itxasotik oso gertu, horretiken barrunda kanpun palmera asko hau. Gelak ez di oso berezilek eta gaina txikile die, DBH eta batxillerreko gelan antzadake. Areto gela principala oso ondile eta elegantia, gaina bertan pelikulak eta konferentzia asko ikuste aukerit. Nei, pertsonalki gehiena gustatzen zaten lekue, kirola iteko lekue. Bertan, bi futbol zelai daude, belar naturalakin, saskiko kantxa bat eta voleiboleko beste. Fiskak edo pagatze bale mazuk, gimnasioa daukezu, nahiko ondo ekipauta eta horren albun piztina bat nahiko ondo zaituta otea. Danan atzin gu gehien ebiltzen leku gau, futbolzele txikite. Media niten bedukin futbolin joatzeko modu bakar. Naiz da unibertsitate barrun kafetei bakarra egon, kanpo batea eta takuk eta tortak erosteko puesto mordu. Bueno, eta hau izen da, nire Meridako unibertsitatetik rekorri due, espero guzta izetie eta Merida etortzuik pentsatzen zuen danoi asko rekomendatzen zuet unibertsitatea. Gaurko hontan Kazereseko alde zarra erakutsi baizuet. Kazeres azkenen berosotasunen oso polite badare, azkenen Kazeres berezi ikendo noi alde zarra da, ze beste guzie edozein hiritan da ona da. Eta alde zarra nahiko handie badare, Plaza Mayor izenagatik ezautzen denatik aurrea, hoia alde zarra da. Eta plaza hontan beti girona dauz eta taberna daude eta asteburutan kriston jende pile dau, baina hortaz gain beti badau zerbait iteko alde zarreko plaza hontan. Gero ja edozein bazterretik iotzez alde zarrea, eta etxe guzik egitura iguala duela ikustezo, eta gazteluk talako gauzek eotez gain, hor bizirienan etxek girortan ambientatuk bezala daude, museoak daude, pile bat, eta gaztelure iotzen maza kriston biztak daude, azkenen hiri guzi ikustezo. Horra saltzen denoi tximu bat da, basikamente mehengo familik ezin zitula umek euki, eta tximu bat adoptatu zuen. Eta gero ja ume bat euki zuenen, esaten due tximuk umea bota zure hemendik bera. Oso bazter politik daude, oso naiz gabe aurkitziko zonak. Hemendik pasatzen den aldiro, jende koitur edo gizon honen hankak ikutzeko. Ze esaten du sorte hona ematen dola. Hau eliz bat da, eta gero ondokoi musika eskola bat da. Eta hemen barrenen jardin oso politu bat dau. Eta oso hiri txikia den arren, beste edozein irikin konparatue, giro oso familiarra bezala dago.